Txema Gisasola, ze gertatzen ari da Eroskin? Eroskin ze gertatzen nahi dan? Eroskin gertatzen nahi dana, eta gustatuko litzaidake argi eta garbi ustea, zein da geure irudia, barrukoa, eta agian kanpoko irudia beste bat izango da. Lehenengo gauza esango genuke, Eroskik Hego Euskal Herrin dauzkela 14.000 langile, 14.000 bazkide. Horrez esan nahi do? Horrek esan nahi do Euskal Herriko enpresa haundina dala, hori alde batetik. Beste alde batetik esan beharra dago, eta zergatik da haundina, bere garaien inbertsio asko inzitulako, geure herrialden. Beste alde batetik esango nuke, eta nola, hau publikoa dan, eta bintzat prensan eta irten dan, Eroskik urtero, azkeneko urte hauetan, 300 milioi euro baino gehiago, irabazten do bere negozio korrienten esaten dana. Horrez esan nahi do, diru horietatik, gero, bankuetxen zorrak eta amortizazioak eta pago behar ditula. Eta hirugarrena da, konfiantza haundie ni behintzat eta hor barrundaren behintzat dauzkula Eroskiko jendekin eta Eroskiko langilekin. Badao beste laugarren atal bat behitu behar dana. Eroskiko kokatuta dago estatun, Espainin, eta Espainin konsumoa azkeneko 5 urte hauetan beruntz junda. Eta nola ez, bai Eroski eta bai bere konpetidorei, nahiko mine indio. Baina, desde luego, bai Mondragonen, bai Eroski barrun, eta bai ni neu bintzat, ez dauke inungo zalantzarik Eroskikin eta Eroskiko jendekin. Eta gaina fede handia dauke da hortan. Beraz, osasunez ondo dago Eroski? Osasunez ondo dago Eroski. Osasunez ondo dago Eroski. Beste batzuk hobeto dare, baino Eroski baino beste enpresa asko go, osasun txarragoa da Eroski baino. Eroski, merkatu zaila dauke, baina bai planak, bai bere, diru itxurrik eta esaten dute barruko EBITDA, esaten dana, nahiko potentea da, eta batez ere, Eroskiko jendek esfortzuk egiten nahi dana, da, zoriontzekoa.